seinalatutako bigarren puntu horretan. Ark egin baizuen aldez aurretik, Cesideko agente hoiak iradokitako lekuen ikuskapena. Ba, martxo inguruan edo, jaso genuen, ja, ba, lanak, 22-26 bitarteko, zera, nola esatea, aste horretan, agiri ofizial baten bitartez, eta lan horiek burutuko zirela tarte horretan, bost eguneko tarte horretan. Kasu honetan ja, aldez aurretik mugatuta zegoen eremuan, lan egin behar zuela Frantziako ejertzitoak, eta ba, beti ere ba, jendarmeriaren zuzendaritzarekin. Ba, lehendabiziko biegunetan, markatutako eremu batzuetan, errenkada batzuk eginez eta ba, joan ziren arakatzen, ba, da, beko toperainoko lurra topatu arte. Etzegon ezer aukitu momentu horretan. Eta ja, eremu horiek mugitutako lur hori guztie bero egorara jarri zuten, eta tartean hasi ziren baita ere zuhaitzen arteko ba, puntu batzuetan aldez aurretik berak eraiek detektorekin miatutakoak eta bari haiek markatutakoak. Baina ja, ba, bueno, ja arratsalde hortan izan zen azken eguna, etzen aurkitu Jose Miguelen gorpuzkinik, eta orduan, ba, bueno, ba, nik ba, koronela, jendarmeriaren koronelarekin izketan arituta eta beraien komentatu zigun momentu horretan, beraien partetik lana bukatuta zeudela, ez zutela ja horrengo gunean lanik egin behar, eta ba, denbora orain, suposatzen dugu, bitartean orain ari direla, berak eneri komentatu zidan bezala, ba, txosten informe, ba, informe ofizial bat, txosten ofiziala burutzen, eta hori izango zela gero Auzitegi Nazionalara bidaliko zaion zea, txostena. Egoera orain gauden egoera, zea demokraziaren, zea Estatu Espainiareko demokraziaren inguruko bakarlitateari eztabaida piztu den honetan, ez? 1988tik egin gabe dagoen eztabaida bestaldez dena, ba, nik eskatuko nuke, ba, bueno, hortxe daukagu, 1978ko, ba, sekretu ofizialen legea. Lege horrek oztopo handia izango da, edo izaten ari da, ez da izango da, ez izaten ari da, zean, ba, ez gu ba, bezalako gure kasuan, eta hemen Euskal Herrian gertatu diren hainbat eta hainbat, estatutorismoko kasuak estaltzeko ba, erabil izan dena, ez, hori garbi dago. Eta nik hemen diken deialdi berezi bat egiten du, berezia edo zehatza egiten dut, norbaitek zerbait badaki, ba, bueno, erresa da gurekin kontaktuan jartzeko.